Mundu guztiak dazkau ametsak, bai nik, bai zuek, bai hemengo teknikarik, zuzendarik, makilatzaiek, dana dazkau ametsak. Eta gure gaurko gonbidatua, Danel, hemen dakaula, irratian entzun nion nik amets bat zekala arginanokin zukal herrian zukaldatzia. Ala, Danel, ongi etorri. Bai da nire ametsatik handiena gainera. Benetan? Arginano, bata edo bestia, berdin jat. Ai, ama, ona, eta zukalde zemuz moldatzea. Esaten doztia ongi, así que ikusiko gaur, baina edo gonbidatuek ez urrazaten dabe. Bai, zukaldatuko jau, elkarrekin, eta ametsa arrarua dazkak, baina bueno, betetzen nahi gaituk, ezta? Bai, amets politxa, haukoa. Ezin hobia, adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Danel Galdaera, batzuk ezagutuko izu, nik adibidez piztu telebistan ezagutu izut. Esan da ala. Urte batzuk ibili zea horrez, Egon ginen bastante brute, bai oso ongi. Baina, bueno, ni galdera batzuk ingo izkizut, eta zu bai oez. Arrasateko altzea. Bai. Vale. Artista zea. Bai. Vale. Eduki sortzailea. Bai, hori bai. Drag queen ere bai. Bai, danak bai. Eta gero, harritu itena gauza bat, aspergarria zehala esaten dezu. Bai. Zerillo? Ez dozu uste. Arrazateko artista eta besti eduki sortzaile bat aspergarria izan daitekenik. Ezin du izan aspergarria. Bai, beti izate dut aspergarria nazela kamaratik kanpo, orain super divertigarri izaten ari naiz, baina gora etortzea iz. oso itzitza simple badakat. Etxean egon eta kosin hau eta posik bizik. Bueno, aspergarria baino betegarria izan laik ere bai aldi berian, ezta? Ba oso beteta urtengo gara hemendik, orduan. Venga, ikusiko zu. Eta gero beste gauza bat, badakite egundoko arrakasta eukizula, hola, bokailo oso berezia egitituzula, ezta? Egin eban behin bat, bai, eta bueltak emon ditzu bokailua. Ze bokailo goanua? Ba, beira, eski egon eban bidixo bat behin, fan ginen lagun bat eta bisok bermutak hartzen. Bai. Eta bermutak kristoneko hostixa eman buruan. Bermuta zekau hemen gaur, no? No, badau Iruñan taberna bat, izan ez dut esan bihar, ez da publizitatea egiten. Badau taberna bat, non bermutak ematen zu hostixa bat buruan, eta heldu nintzen etxera, zabaldu neban hogi pusketa bat, asartu neban barruan, nebera barruan zen guztia. Eta grabau neban, eta jendia guztu jako mordo bat, zeukan tosinoa, asa, tomatia, txampiñoiak, maionesa, goratzia zaila da. Izugarri handixa, ez oso ona, oin bai berezizia. Baino arrakastatxua. Bai, jendia guztu jako indauen Frankensteinen bokailua, así que bai. Bueno, gaur pizka sofistikatu ingo deu zukaldaritza, eundoko paella ingo deu, itxaskikin, eta aldi berian, Danel ezautu. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Danel garatuko izuet, pausuz, paella sofistikatu egiteko, nundik noa ebiliko gehan, bale? Ozen. Ingo deuna da, lehen da bizi hemen txebertan, dazkaun zamburinak, hemen pipermin pixkat, perexila eta batzuia majatuko deu, pixkat igurtzi, eta hemen markatuko ditugu. Eta hori, atea. Beste alde batetik, ingo deuna da, hemen da dituzek gauza eharra, gamba gorriak, gauza eharra da, produktu bikaina, eta hauekin ingo deuna da, gorputza zuritu, burua kendu, eta baita ingo dituguna da, markatu bertan. Eta atera. Gero bai zamburinak, markatutako gamban gorputzak, eta nabajak, ingoituguna da, bukaeran gainean jarri. Orduan alde baten utziko ditugu. Hemen txebertan segungo gea, goxatzen, baratzuria, piperrakin, botako deure bai tomatia raiatuta, goxatzen jarriko deu, eta otarraizken burua botako ditugu, bertan zanpatu, eta zuku bateatzen jungo gea. Hoi, goxatuta da honean, ingo deuna da, piperra utza bota, salda ur pixkat, eta goxatzen utziko dugu hori dana. Geo, botako dugu baitare, bueno, lehenuo, barkatu, ere bai, hemen dakau potxa, sepia, ingo deuna da pusketa bat, dana ez dugu erabiliko, pusketa bat ere laukitan botako dugu bertara, eta hori dena murrizten danian ja, ingo deuna da arroza bota, azafraia bota, lau buelta eman, eta hor dakaun historio horrekin salmorreta bat prestatuko dugu. Zertako da salmorreta?
fundamentua eta puntxa emateko gure errezetai. Hemendak gauna da piper gorrilla, tomatia, tipula eta batzuia, sartai baten tipula eta batzuia goxatuko deu, tomatia raiatuta botako deu, piperrare bai, eta geho botako deu, hemen dazkau txorixerua, piper txorixerua, uretan jarrita, zeatik mamillateako dio, eta mami horrekin geho, dana krematuko deu, bueno, krematu ez, birrinduko deu, eta baitare bertara botako deu, arroza bota baino lehenuo. Eta gero horrekin, arroza ingo deu lasai-lasai, salda botata, eta goxatu aldi berian. Ados? Bai, simple. Zemuz moitzek labana eta... Bueno, a ver, bai. Venga, bain berdekenadek, piperronen laurden bat, lauki txikitanin, bale? Erki. Eta nik jungo nesena batzuia eta tipulari bai goxatzen, eta salmorretakin hasiko gea, bale? Erki. Eta hori martxan da gaunian, gero hasiko gea gainuntzeko historiakin. Bozeman? Bueno, taldi berrian mingaina eman bertio, Bale? Hori erraz, ez da, Daniel? Bai, hombre. Oin arte, kutsi gora bera? Bai, hoi da. Eusketa hori dena ondo txikitu, eta listo. Bueno, sare sozialetan atope zabiltza, ez da? Bueno, saiatzen, hainaz. Bastante harrera hona dabilizaten nabilen aiten movida berrixak, así que, bai. Ze movida berrekin zaude guantxe esku artean? Ba, beira, irekin eban kontu bat, zen, Bai. eta pentsatu dut sare sozialen asuntua, ez dago hainbeste inporta egiten josuna, hainbizu asko bakarrik. Orduan, esan eban, igo biet kontu batera, bidixo bat egunero. Ean noiz hartatzen nazen, edo zer gauza. Ni paretara Egunero? begira, bai. Izan leike minutu bat, nire arropa zikina doblatzen, berdin, bueno, arropa arabixa barkatu. Baina edukia bota behar da orduan, ez da? Horixe bera edukia, a cualquier precio, esaten dena. Bai, Eta bastante harrera hona izaten nahi da, bai. Nola izen hau, sare sozial honen, ze sare sozialetan, onunta hor zure historik botatzen. Ba, beira, baintxo bertan nau Instagramian eta TikToken, Bai. eta egia esan izenakin pixkat ideia friki bat izan neban, eta usteot ez dala ideia oso nahi izan. Ze izena da bastante bila ezina oraintxe bertan. Nahi neban kontua deitzia bakarrik kontenido. Kontenido. Gazteleraz. Bai. Eta, klaro, izen ondanak hartuta zeuden, así que azkenian deitu da kon, Bai. amar, inglesez dela ten, Bai. y-a, eta gero dos. Vale. Oso arraro heldunaz puntu batera non kontua ditzen dan kontenidos, baina gero jendiak ze duzta, ostra, igo, subidixo bat alkon 10, eta ni bueno, bai. Alkon 10. Vale, bai. Alkon 10. Nada lakua. Baina oteonakin aurrea, ez da? Bai. Zer motatako kontenido, bueno, esan dezu, danetikan egiten dezula, baina zertan zentratzezea? Ba, beira, sukaldaritza bastante egiten dut. Esan dugun bezala dugu. Bokailo hori, ez da? Bai. Bokailo berezi hori. Bokailua gero erosketena edo zer gauza. Ez que, bidixo bat ateratzia egunero, esan dudan bezala nire bizitza bastante simplia da. Bai. Orduan, bastante errepikakorra ez izateko, nahi ditzutein como gauza desberdinak. Orduan, benetan igo neban bat nire arropa doblatzen, igo beste bat nire kuartua garbiketan. Da, oso modu kreatibo bat nire burua bihartzeko, etxeko tareak egitera. Ah, vale. Ze azkenian nahi dudana da, zerbait erakutsi más o menos desberdina egunero, eta ideiak agortzen ari diaz. Ointxe bertan igo ditut 42 bideo, usteo? Bai. Eta hori, behin baino Eta zertzor, gehiagotan- bakarrik 42 egunero egotzen bazu, o egunen bat kale iten dek? Ez, denak bete ditut. Denak, Oingoz, 42 ditut, denak beteta. Eta hori, bidixo bat izan zen adibidez. Zeiri ditzidakat nire eskerreko eskuana. Ba, beira, oso simpatikoa, oso politxa, tatuai batzu ditzu. Eski ideia gabe, nao. Orduan, nabil ja como putzuan fondu arrasketan. Katxila, amar, izen. Eta, a ber, zene daka arrakasta gehien, adibidez. Esate zure bai edukiak adibidez bokailuana, edo zure eskerreko eskua, edo erropak tolesten, zenek, zen bat jendek ikuste hori, zenek ikuste zudakala tiroi gehiago. Ba, beira, baintxe bertan, 42 egunetan hilabete eta gutxi egonda, rebentau zeban mordo bat bokadilloan bidixuak, Bai. ez dakit segatxik, eta gauza honek ezin die planea, unik bota biot gauzak, en plan ala makina, eta batzuk fango dio beto, eta beste batzuk txarrao. Fanda oso ondo bokadilloarena, gero igon hauen beste bat, eta gainera igon hauen como gabeko amaiketan, zen joan denbora gabe, eta iaia ez nazeltzen igotzera, eta gabeko amaiketan igon hauen bat nire 10 urte betetzian zagardotegi baten, Bai. eta kristoneko harrera bana izan daue bai. Uste dutela agertzen delako nire ama txuletoi baten ezurrakin hola, kontrolodita bat bezala. Eta jendiak komenta baiten dau, jendiak komentatan dabe dozein gauza. Una. Baloria berdeke bai, Holako sare soia irikita, venga, burutik pasatzen zaitekena, venga, txintxilik hau eta aurrea, ezta? Dana aurrera, bai, hori da araua. Eta arago horieketanak, ze ik markatzeituk, bakarri zaude lan hau guztiaren atzian, zukiten dezu dana, bai grabatu, montatu, ahotsa sartu, dana. Dena egiten dut, eta klaro, hau dena egiteko, ainaskar eta margen honetan,
Ez da arau bat, baina kontuaren izaera da oso torpia. Osea, da oso diei guai, da nire txian komunian hitz egiten, oie, entzun dut hau no seketa, dauko tiriti bat, eta graben biot. Edo hori tripodia jarren nire sukaldeko maixan, hemen, osea, zu dakotzun antzekoa, más o menos, hemen kamara bat jarri, egin gauzak atokorrar, eta gero TikTokek ematen zu aukera, gainetik narrazio bat zartzeko. Eta duen nazni, saiatzen azeiten del tirón, atragantau gabe, eta igual bidixo baten produkzioa zedie 6 minutu. Artista guztaiz, eta narrazio edanak zeikutaiz inventatzen, momentuan detortze zaikena, ose? Bai, bidixoan agertzen da, beira fan ginen, zagatotegira jangau xer bat, gero bai zeuden, tortilla bakalau, gero nire ama aujaten, bueno, venga, eurren gorate agur. Sin más. Xelebria. Hau raiatu jak, bale? Venga. Hola inberdek, erditik moztu, hola aitendek, eta gero azala hor organiko botatzen dek, eta hiru tomatia berdizko raiatuta, bale? Oire, gero saiatu edo leiten, bestela askasa biatzan punta kontu zibiligai, bale? Bale. Ona, bueno, eta nik hemen ningo etena da, baitu, honei pulpateako jot. Hau ere pulpateatzen eguze, eta hola ja salmorreta ja martxan jarriko dugu. Bueno, eta nik ezagutu nian hiri piztu telebizan. Ateatzi zitzala hor, bai, honea etorrean beste gonbidatu batekin, ezta? Zubikotekin, ezta? Ojarraitze zu bikote zaiten, o? Bai. Vale. Imagineu, esklusiban zukalderrian, moztu egin gau. Katxila, ma. Eta ze pena mango zizuen urte batzuk ibilita gero bertan bera guztia. Bai, pena izugarrixa egia zan, ze oso lan politxa zan, oso lan erresa, hola esango zutu enpeti komite, porque ez da bilinero begiratzen. Eta, bai, esan zuzkuten aldatu biza batela jendia, eta bueno, jarraitzuko dabe, eta programa politxu bat ingo dabe, eta hori, baina niretzat lana egitea nire txian telebista ikusten, eta maitagarrixa. Maitagarria, bai. Onda, eta, egia esan gainutzeko ere ondo pasatzen ginean, zatik, botatzen dituzten historiak, etxeko girua, oso naturaltasunakin, osea... Bai. Programan ideia, berez oso xelebria zanta oso ona. Osea, zan jendia ikustia errealidade baten, normalian ez dago ikusgarri, eta urten dia hainbat pertsona oso xelebre hartik. Osea, Ander Malvadio hain humorista karrera bat daukola bastante konsolidauta, bebaiaz izan biztu telebistan. Jende oso xelebria, ezagutza irabazi da, adibidez Felitxu bai mutrikuko emakume zoragarri hau. Eta beste guztiak, Bai, amestoitarrak bai zauztarrak, eta hor, zenbat artista atea zinaten. Bai. Eta zezan behar nizun, orduan duen telebistako lanak eta alde batea utzita? Bueltatuko zinean telebistako saioen batitea, ose? Ni edo nora noia, ez nazu ikusten edo. No, ni daukot, a ber, hau igual pixkat itxuzia daola esatia, baina niri lana egitea ez jatu guztetan. Orduan, telebista lanetan edo olako gauza publikuetan non pixkat graziosua izateakin ja aurrera kasoiaz. Bizkarra gehiagi landu gabe eta hola, ez da? Horixe da, nahi doteldu zaharra izatea giltzurrunak ondo eukitxa, eta orduan baki zein berdeken, no? Bai. Bermuta gutxo eman. Da? Bueno, hori igual zaiau, baina eskuak kaio gabe eta... Oide. Bai, non txekia, horre ongonaz. Ona. Bueno, hau nik uste bi hoiekin ja nahiko zapore emango jola. Eta, bueno, adibidez, reality batea jungo zinean. Konkizea, ez? Horroziak ibela, utzi berdeko. A ber, fan, bai, iraun ja. Hori ikusiko ginun, baina bai, edo jo, ketze, platora, txilixuak emutera bai fango nintzen. Baina, a ber, reality mundua guztan jat mordo bat. Egia esan, uste dut inbieko ginula Euskal Herreixan olako gran hermanoren bat, edo gauza totxoago bat. Bai, Uste dut. Hor guztua ebiliko izan, ez da? Edo sukaldaritza asuntuak Euskal Herreixan daz 55. Sukaldaritza programa... Baken dut, abentza jarri bestelako bat, ez da? Hoixe da, bai. Igual izango zen reality bat, gaina sukaldian inbeharko zenuten bertan, India, ez dira egin en plan jendia korriketan sukaldatzen guztra nintzen, bai. India. Bueno, hemen txe, indeuna hor, tipulina batzu eta goxatzen jarri, hemen piperrai mamila atea dio, bertara botako deu, eta kiringo deuna da, bertan tomatia bota, eta murruzten utzi. Earki goaz. Bueno, sukaldean ikustek ere ibiltzea izela, ez da, Gustatzen asko sukaldeatzea? Zaletasuna bat daukat, ez naz oso pijua esan behar dut, baditxut lagunak, de repente, ez dakitx hogeta markadan krisia dan, edo ze, de repente ezten dia sukaldatzen como super pitimini dena eta egiten como reduksinuak eta odako gauzak. Reduksinuak eta esterifikazioak eta, no? Horra ez naz heldu handion, baina guztetan jat asko
maite dodanentzat sukaldatzea. Bai, Hau ez hori dakit gauza ona, Ez dakit zure aitak patentautako zerbait dan, baina... Ba, ia, aitak ala esate hori bai. Maite iosu nahi sukaldatzen demostratute zaio askotan maitasuna, ez da? Bai. Eta ala da, Eta gaine inberda, maitasunakin sukaldatu, eta gero maitasunik gabe jata jandana. Buah, horrez dau. Beitu, hau ingo diguna ja, honea bota. Bai. Eta bai, tomate hori mostu. Bai, zeratikan gero ere, paellara tomate pixka botako jau, En plan zatitan? eta hau erabiliko dugu. Ez, raiatuta ere bai. Bale. Bai, jarraitu berdin. Hola, raiatu hori, eta hola jakeroko raiatuta dakau. Erto. Bi raiatuko ditugu gaina. Bi honeako eta bi besteako, nahikoa izangoa. Bueno, eta hau martxan jarri deu, nahi nuna zan behintzat hau martxan jarri gero birrindu eta bertara botatzeko, eta bitartean jungo gea erreportai bat ikustea. Erti? Beste paella bat eharra nola iteuen ikastea, sokarratea. Guantxe gaude, bueltan. Kusiko zuen zeitxura. Bandia Joseba, ongi etorri Bilbora. Tamara eta Diego gara. Eta gaur sokarrat ezagutuko duzu. Sokarrat proiektua Diego Sornik sukaldare balentziarrak sortu zuen 2018an. Bere ibilbidea Balentzian hasi zen, 2005an, La Santa kanpaina hartotegia sortu zuen. Gero 2013an Bilbora etorri zen, Kopola jatetzean lan egin zuen, Artzandan ikasi zuen sukaldaritza, eta sukaldaritza bukatu eta gero sokarrat sortu zuen. Zer esan nahi du sokarrat hitzak? Sokarrat paellan itzatzita gelditzen den arroza da. Lokalaren itxura aldatzen joan da, asteko Guido Di Marzio lagunaren artelanak eta margoak ditugu, gero erdian, Muchachito eta Bombo Infierno egindako margo bat ditugu, kuadroak La Santa Konpaina irudikatzen du, artisten lanek beti garrantzia handia izan dute sokarrat jatetzean. Gure sukaldaritza bertako produktuetan, kalitatezko produktuetan eta denboraldiko produktuetan oinarritzen da. Gure proposamen gastronomikoa Balentziako janaria da, asteko gauza ezberdinak ditugu, baina bigarren platera arroza da. Arroz ezberdin mota ditugu, 9 mota, baina gure berezitasuna arrozikoak dira. Arrakastatzuena senyoret dela uste dugu, baina egia esanez guztiak saltzen dira. Niri gehien gustatzen zaidana, olagarro eta irugiarrako arroza da. Orain gure sukaldeko ateak ireki nahi dizkizuegu errezeta gozo bat prestatzeko. Beno, hemen gaude gure sukaldean Diegorekin batera eta gaurkoan olagarro eta irugiarra arroza prestatuko dugu. Asteko gure arroza eramongo duen salda prestatu behar dugu. Oiasko karkasak eta oio zaharra botako diogu. Eta 3 edo 4 ordu egosiko dugu. Egia da Diegoren errezetak oso tradizionalak direla, baina noizbehinkan sartzen ditugu errezeta modernoren bat, adibidez gaurko errezeta. Lagun batek proposatu zigun, printzipioz nahasketa raroa iruditu zitzaigun, baina frogatu genuen eta oso arrakastatsua izaten ari da. Behin sala eginda, hasiko gara gure arroza prestatzen. Sua piztu eta paella jarriko dugu olio pizka batekin, eta etxean utzean egindako irugiarra botako dugu. Olagarro egosiaren zatitzoa gehituko diogu eta sua matatuko dugu. Baratzuri pasta, tomatea eta piperraultza gehituko diogu, guztia frigituz. Orain kuriosidade bat kontatuko dizuet, zer daraman benetazko Balentziako paellak. Oizko paellak, untzia, oiaskoa, garrofo eta lekak ditu. Sua matatuta, arroza gehituko dugu guztia nahastuz. Erabiltzen dugun arroza zenia mota da. Balentzian oso mota ezaguna da, baina jakin behar da erabiltzen. Sua piztu eta gure salda gehituko dugu, oso garrantzitsua da saldaren temperatura, oso bero egon behar da. 7 minutu egosiko dugu zu bizian, eta gero beste 7 edo 8 minutu zu basuarekin. Hau oso garrantzitsua da. Lehenengo minututan arroza mugitu dezakegu,
baina gero ezin da bugitu. Behar izanez gero, kolpe batzuk emongo dizkiogu. Eta amaitzeko, azken ikutu moduan, olagarro zati batzuk ipiniko diogu goiko partean, eta piperra ultza botako diogu. Beno, ona hemen gure arroza, espero dugu zuen gustokoa izatea, eta badakizue non gauden, sokarraten. Adeu! Hau pabikote eta gora indezuen arrozoi. Me katxiz la marragondo, atea behartzaigu bestela bigarrengo postuan gatuko gaituk, Bai, baina, bueno, ondo goiaz. Saiatuko, ondo gitzaztik. Bueno, mila esker, eta jarraitu olako ahorroz egiten, jendeak goxatu arazteko, baina goxatu dez, urrengo esatetenanik. Ja, lainotan ibili jaten egeanian. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraituko dugu. Hemen txegoen hasi bihar deuna da, betu, honea sartu dugu, salmorreta, inberdekenaek birrindu, eta hori gero botako dugu honea, ja, barazkik eta goxatzen egeanian. Ni hasiko naizena da, hemen, perexia, batzuia eta piperriñakin majau bat ingoet, sanburina markatzen juteko hemen, bale? Eta bitartian, basekiat, bueno, iresare sozialetako, edukila jartzeken leku hori, baina gero podcastak ere bai egiten dituk, ez da? Pare bat? Pare bat, ez da? Pare bat egin ditutu, Vale, nundik noa ibiltzea. Lengo hastian hemen ibilizan, lengo hastian ez, guan ja aste batzuk ibilizan zurekin ibiltzean bat, ez da? Eta ditzen da... Zozoak beleari, ez da? Hoixe da, zozoak beleari egin ginen. Ja, illa harrapatu ziak, illa ez zekerak. Egin ginen, Laurak eta biok Amaika telebistan, eta izugarrizko proiektu politxa izan zen. Esan zuzkuten aukeratzeko guk gaia eta dena, eta aukeratu ginen beldurra. Eta hori izan kapitulo bakoitza beldur bat gonbidatu batekin. Eta zongi hon ginen, eta gero bai dakat Euskal Herria irratian, nekokin, flop kultura. Bai. Egun osua itzaitan. Egun osua itzaitan. Eta Euskal Herria irratian, zertan esaritzen zeate zehazki? Kultura bai, baino... Enegok eta bisok, geneukan ideia hau ja, eitiana podcast bat batera, eta nahi ginen hitz egiten ez dien gauzen inguruan, igual konteksto lokalago batean, segare bi pertsona oso eskuragarri eta oso humilgare bi marikoi oso basiko eta oso pesau. Eta nahi genuen hitz egitea, pues jo que sé, Lady Gaga abesti berri izana, Grammy-sariaren inguruan, nor da Jeffree Star jendiak ez dakizki gauza hauek. Hau da gure subkultura, esan daigun. Eta pop kulturarekin egin ginen como txiste hau, flop deitzen zaiolako como jendiak ridikulua egiten da benean publikoan edo abesti batek ez da benean futu batek ai baina flop. Eta egin ginen flop kulturaren asuntua. Eta Euskal Herria irratitik deitu zizkiguten, esan ez, oie, pentsau gau igual podcast bat egiteko badakatute ideiarik, eta guk, dauko ideia denak, hemen, pum! Eta aurrera atera gau, eta super ongi doia egia esan, ardera ona izan dau, gonbidatu zoragarri batzuk eukitzugu, eta izugarri ondo pasatzen nahi gara. Bai, ondo pasatzeko gauza egiteitu, bestela zertako egin, ez da? Egia da, bai, hori da, egiten doan lan gehiena da ondo pasatzea. Bai, no? Ona, asko ikasi berko genian, irekin, asko. Bai, zatikan asko, tan jendia gelditzea holan toki batian erraza dalako, txikitatik hori ikasiulako, hori indulako beti, eta ez dia moitzen gehiago gustatzen zaioen gauza egitea, ez da? Hombre, badau lana, ez dakitz, lana egiten bozu 8 ordu egunean, egun guztietan, pixka bat, por lo menos, guztu viajatzu, ez? Bestela ze bizitza triste. Bai. Dudik, gabe. Bueno, eta... kontatu zigun pixkat hemen beldurran podcasta nola di joan, ez da? Zozoak beleari. Eta horreze, gonbidatu bereziak eta ditutu zuere bai, ez da? Euki ginen gonbidatu berezi mordo bat ezaguketako aukera. Gogoratzen dut, kariño askokin lehenengo kapituloa egin ginen Ainhoa Vitoriagaz. Eta, klaro, beldurrak ziren eta gonbidatuek ezekiten zertara zatau zen. Orduan, ateratzen ginen nola txistera batetik gaia, eta Ainhoa Vitoria, eriotzari beldurra. Eta nuzkun, ostra, justo duela gutxi izan eban eriotza bat, gaizki, no, ongi. Eta izugarrizko, elkardizketa politx bat izan ginen, eta ezagutu neban pertsona hau, super simpatika dela. Bai, jendia ezagutzeko aukera izan zen gauza oso gozagarri bat. Oin bai, gonbidatuak konpontziaren asuntua, eta hau enkajatzia fetxa batekin eta fetxa... Un lio? Baina que flipas. Bai. Un asko. Hau ez dakit noiz arte, zuk esan. Hori, a ber. Hori arkiziok. Bai. Betu, goen lagunduko jazu beste gauza batekin. Hau listo dakat gero bertara botatzeko, almorreta, eta hori ningo zuna da, baratzuri ale hauek pikatu, eta baitare piperra. Hola, sartuko jau barroa, kanpora, atea txortena, pepitak, bai organikoa, eta bai
baratzuria eta piperra txiki-txiki ingozu, Txiki-txiki pikauta? Bai. Ni hemen joan behar nahi zanburila markatzen, eta gero baita ere ganbatxuak. Bueno, eta Daniel, Euskal Irratian ebai kolaboratzezu. Bai, Zeiten dezu bertan. Beira, pasa saioan egon nintzen behin gonbidatu bezala enekokin, de hecho podcastan ingurua nintzeiten, Bai. eta egon ginen, eta superfili nioena somatu geban, bai Olaiarekin, bai Liarnirekin ziela saioko bi partaideak momentu hartan, eta errepende zan sostian, nahi dozu etorri behin zineman inguruan hitz egitera? Zesan daban, daukot goguak zineman inguruan hitz egiteko, eta ez daukot nun. Eta fan nintzen, eta Olaiakin egon nintzen, eta superongi bebe, eta nahi dozu etorri berriro, hitz egitera gurosunan inguruan, eta ni, guai, eta bolia fan da aurrera kajarraitzen, eta baino ja, bi astetan behin edo, tartetxo bat preparau, pixka bat sudurpuntan jartzen jatan inguruan, eta oso ongi gaude, bai? Eta ze tarte probatea, sudurpuntan ze jartze zaiz, ze tarte egin ditu, gutxo gara bera, hola, idila bat iteko. Hasi nintzen hitz egiten gauza, como pixkat intensuagoen inguruan, hitzen eman, nola esaten da, komediaren mugen inguruan, eta hola, como gauza filosofiko, dialektiko, pixkat potentiago bat, eta gero konturatu naz ez daukadala inbeste esateko. Orduan hitz egiteot Gabonen inguruan, edo, jo que se, erosketak egitean inguruan, hitz egin bihot orain daukot pendiente Instagram kontuaren inguruan eta bokadilloan asuntua eta dana. Así que pixka bat, noia, nik buruan dituan raiadak, ez raiatzi harren bakarrik, raiatzi itxut berako bai. Danak mareatzeituk eta venga, no? Hoixe da, bai. Ia izi. Bueno, eta, tekia, zeu ze txintxilik hausten dugu, gauza gehiago egiten dituzu, ose? Beira, egite ditut monologuak, oso barregarria, egite ditut eskontzak, bautizuak, komunixuak, funeralak, no, broma da. Baina humorista lanetan, egon naz pixka bat kuskuseatzen, bai, denboraldi azken honetan. Vale, eta humorista lanan, nundi noe biltzea humorista lanak iten? Beira, oraintxe bertan, Iruñean nago 2 mikro irekitan, nago Labea saioan hilabetian behin, eta La Muerte de la Comedia saioan hilabetian behin ere bai, eta ez dakitxe, egon nintzen karkarkar agentziarekin Gasteizen, bai, izaskun arru egunean, ingenun monologo zoragarri bat. Ikusten bozuten nire aurpegia kartelen baten, erosi zarrera. Eta gutxi gora bera, eta ondo pasako zuen. Bai. Onda. Torri eiz oso dotore, oso... Dana, tatuajiak, bixera, bekaina gori txonditu iteziak, rapauta, ez da? Oin modernuak olakoa gara. Bai. Eta hortzetan segarriek? Hortzetan kristonengo tinglau bat montau dut. Zema milioi utzituko horiten, a ber. Beira, de hecho, auge jotzen da, bai. Bitxia dituk, o zer dituk? Ez baroski, txabal. Enek izan. Bai. Etorra izan, itzain zoztan, Instagrameko kontutik, de hecho, dena doia toki berdinera. Itzain zoztan neska batek, hause bilela egiten, jendiai jartzen hortzetako gemak eta alta guaz izan egiten ez dakit. Usteot, estatu mailan lehenengokoa izan ziela como Rosalia, dolako jende como arrarua, eta bain modan jarri dia, eta ingotzut diseño bat, eta ni, bueno, bai, me dice, oye, lo único gratis izango zanten, ima, guazen, barrura. Guazen, egitera. Eta esan notzan, inspirazio moduan, nahi dodala, ematia hartu dodala como iratxo edo como hada edo zehozen magikoa eta jane indodala, orduan horregatxik daukot como dana pusketa 70, eta esan zoztan kristoneko ideia xelebre bat zola eta bakarrik nirekin funtzionatuko zebala, eta etorra izan nire etxera, nire etxeko sofan tinglaua guztia itera. Bai. Antxila, man. Bueno, esan gotzat, ja oin telebistan gaudela, @chaoticgems Instagramian, eta ez doatzen ez diruak inordainju, publizidadiak inordainju kontzatu. Ondo aiz. Eta, horrekin ze, bokailo bat olako horra jalde jan, edo, beira. Praktikoa dituk, erosua dek? Beira, ez ditzuteruen inoiz braketak, argi ikusten denez, nire hortzak ikusitxa, baina neskak esan zoztan oso antzeko sensazioa da, eta hori, bazkenian, harri pusketa batzuk dituzu hauan sartuta, orduan jan, bai, esan zoztan jarri berri dauzenean, ez jatia olako txuletoi gordin bat edo zerbait oso mastikozua, baina bestela normal jan, oin bai, gelditzen dia gauzak. Osea, ez ditut erabilia inbeste palillo, nire bizitzen, oain bezala. Bai. Bueno, braketak bezala orduan, ez da? Bai, braketen antzekoa. Eta zemat iraute hori, hori betiakoek, hortzan daude itxatxiza, peatuta, o nola garte izkile? Hortzetan pegauta daz, jarri bitxuzu, como betaurreko berezi batzuk zehargi ultravioleta batekin aktibatzen dabe pegamentua, kriston movida bat. Neukan, bebai, hauan sartu bizu katxarro bat, hora antentzeko irekita, eta da pixka bat susto, prozesu guztia,
Baina behin ondo jarrita, pixka bat zainketan arabera, 2 hilabete eta urtebete artean iraun dezakete. Ope, ai ama. Venga, pues, hamburina ya kanpoan. Buah. Hori hola jateko, raust, hartu Bai, eta bai. barroa. Nau, vamos. Bixi abil, a ber. Zerrekin lagundu berdiak, nikin berdiatena guain dek. Hau bota. Hau markatu, eta gero ja barrazkik erretzen hasi behar geha hemen. Markatu eta kanpora, Bueno, ume txiki bat moduan, josta juden da baten, Bai? Bazenek izuten nire flater gogokuena dela hau. Ez, paella, benetan. Bai, itxaskian paella. Itxaskian paella, onna. Bai. Asmatu jau, onna. Ametxak betetzen, zukalerroia. Bueno, igual hemen Ainoak basekin zerbait eta beak ekarri zandigu hau prestatzeko, baliteke bai, Aizkotan ez detana jakiten nik, Bueno, hemen nin behar duna, oie, vuelta eta vuelta. Vale. Txak. Buah, jarrai. Badu katzulana hemen, multitask. Hemen multitask, danetikan, garbituta. inbiar deu. Baina, gustatzen zaigu gure bai, Bai. Itzeitiare gustatzen zaigu desente, osea, que... Gana ondo, vuelta, eta barrutik baino lehenu, atea ingoitut. Bueno, eta zu, Daniel, arrasate arrasea, baino etxea bertan bizi, ez da? Ba, ez, bizi naiz Iruñean, duela urte paretxo bat, eta oso gustora, la verdad. Fan nintzen pixkat amodioagatik, pixkat lanagatik, pixkat danagatik, baina egiz esan irisa izugarri gustoko dakat bai. Arrasate be bai. Arrasate ere bai, ez duzu faltan botatzen? A ber, bai, banoia, asko noia, hilabetian birritan edo irutan banoia, familia bisitatzera eta jendeak ineotera. Oin bai, Iruñean izugarri erosona, bai, la verdad. Ez zinean berrio bueltatuko arrasatea bizitzea. A ber, bueno, ez dakit. Gaude pixka bat, kompromesu baten, ze eneko oso iruñarra da, eta ni oso arrasotiarra naz, eta orduan, bi tokitan batera ezin garegon. Ez da erraza izaten ez. Ezin eskua, bitan, bueno, batzutan alde batea eta geho bestia, baina geho, nekagarria egiteare bai adetik beste biltzia, ez da? Igual itengo bola bizitza nomada bat, intermitentia, toki bat enta bestia, baina ez dakit. Oaingoz Iruñan oso gustora, eta nor daki, zekarriko da den. Bueno, launak, ingo deuna da, hemen, ikusi zuen bezala. Batzu jai, ikutu bat eman diou, guain, tomatia botatzen dut, zua topera dakat hemen, lagunak. Zugarrizko potentzia, bai. Guain ingo deuna da, behitu, Bota hemen indeu mejunge hau, eta honek emango joan zaporiakin, ja gure paellan oinarria martxan dakau. Ikusi zu hemen, prejitu deunakin. Hemen bota dion tomate txorixero, batzu ditipulina eta danakin. Guain hau, behitu, dena ondo elkartzeko gauzatxo bat inbiar dugu guain, Inbiar detena da hemen. Horla jarri. Bota buruak. Eta, guain, botako jo gauza zuri desente gustatzen zaizuna. Bermuta? Bueno, mareatze izuna, bintzat, ezta? Botako jo, piperra utza, horrela ze, eta bermuta. Erra. Vale. Txurixa izan bida edo berdin dago garrixak? Berdin du, dakazuena eskura. Etxian dago Eta guain, pungo geana da, zanpatzen buruk, zukudanak atea hemendikan, gio eta berdeuna da, pixkat potxa, buelta batzuk eman, gio azafraia arroza, eta ja, arroza martxan jarri. Nau baba jausten ja, baina bai. Ez que betu ze fundamentu indeun hemen, Hone dakan fundamentua, meka txila mar. Bueno, eta bitarten ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Ba, kafe salia altzea. Izugarri be bai. Izugarri. Ze Ba, gustora ikusiko hemen. zue, Tricky Coffee Roaster leku eharra, kafe onak eosi, eta gu beti behakin ikasten gaude. Guazen bertara, guantxe gaude bueltan. Eguerdion, gaurkoan Gasteiztik gure bidaietarako kafe on bat hartzeko gailu bat erakutziko dotzuet. Edonora eramateko gailua Aeropress deitzen da, eta gaur erakutziko dotzuet nola egiten dugun kafea gailu honetan. Aeropressaren sortzailea Alan Adler izan zen, ingeniero bat, irakasle zela, berak 2005an sortu zuen horrelako gailua, batez ere bere kafeak azkarrago egiteko eta mingotz puntu hori kentzeko. Ez zen hain famatua izan, baina 2008an lehenengo txapelketa egin zen Oslon, eta bertan hainbat pertsona mitiko eta importante elkartu ziren txapelketa hau egiteko, eta orduztik ja
bumba izan zuen kafetena honek, eta gaur egun txapelketak egiten dira urtero eta azkenekoz izaten da munduko txapelketa herrialde guztia banatzen direnak, eta bertan Aeropres honekin, gai honekin egiten dira txapelketak, eta bakoitzak bere errezetak eta metodoak ditu, eta hori da politena gai honekin. Bakoitza duela bere modua. Gai honek 3 atal ditu. Lehenengo atala izango zen nun filtroa jartzen dudan, eta honek lagunduko dit elaborazioa garbia izaten. Gero gorputz bat dauka non ni kafea eta ura nahazten dudan, eta gero jeringila bezalako formatuko azkeneko atala da, eta honekin bultzatu egiten dut, hau da presionatu egiten dut estrakzioa egiteko. 3 atal hauek oso errazak dira maleta batean sartzeko eta eramateko. Bueno, elaborazioa hau egiteko erabiliko du Keniako kafe bat, prozesu garbia duena, nun bere zapore fruta gorriak eta txokolate ilun baten zaporeak aurkituko ditugun, eta elaborazio hontan asko nabarituko dena. Elaborazio hau egiteko xe puntua oso fine izan behar da, zeren eta denboraz oso motza izango da, eta horrek lagunduko digu estrakzioa eta zaporeak tazetara emateko. Hemen daukagu ja kafea xehetuta, fin, eta hasiko gara montatzen gailua, gorputza eta jeringa elkartuko ditugu, eta pixatuko dugu 20 gramo kafe eta 200 gramo ur, bero erabiliko dut elaborazioa konpentsatzeko eta zaporeak ere egoteko ekilibratuak. Ura botatzerakoan kafea eta ura ondo nahaztuko dut. Aldi berean gure filtroa jarriko dugu eta filtroa garbitu egingo dugu, kentzeko papel zapore guzti horrek, eta itxi. Badaukagu ja prest gure kafea, minutu eta 45 segundu pasatu dira, eta orain buelta emango diogu presioa egiteko, suabe. Ikusten duzuen bezala, kafea irtengo da. Horrelako metodoetan txokolate zaporeak nabarituko dira, baina baita nota azidotasun eta bai fruta notak ere nabarituko dira. Eta gorputza notatuko dugu pixua duela, eta horrek emango digu kafe zaporea dastatzeko aukera denbora luzez. Eta horrelako metodoak mundu osoan ikusten dira, eta pertsona horreik asko gustatzen jakienak kafe on bat egitea, metodo hau oso erraza da beraiendako edo non egin ahal izateko, eta baita bidaian zoazela bidaietako beste kafe mota batzuk prestatzeko eta probatzeko paregabea. Ikusi duzue gailuak daudela bidai horreitan eramateko eta kafe on bat dastatzeko. Guk hemen Try Coffee Roastersen jatorri ezberdinetako kafeak ditugu bidai horrek konpartitzeko. Mila esker eta ongi izan. Ainhoa, mila esker, zure aholkudanengatikan, eta egia esan zurekin beti ikasten gaude, eta urrenare zai ongo geha. Azkenean uste du kafia ebakila eta gutza bakarri zestitzeula, baino, Bai, badau mundua zenbat mundua esploratzeko eta ikasten jarraitzeko. Mila esker, eta gurean jarraitu. Beitu ze marmela daiten nahi zaigun, Hau ikaragarrixa da. Itxaskien marmela datin dugu hemen, gure txorixeruak eta baita ere tomate murriztua hain deuna, eta ai ama. Ikusten nik neuretxian hainbeste lan ez dute izan. Bai, nik normalien ez, Nik gaur gora etorri naiz, eta egia esan hemen guain, makarroi batzu botatzeko ere, Dena, kutsarakin jateko. Kutsarakin jateko mentxe esan diko, guilan ganian garrita. Hemen txeo nahi, sepia garbitzen, tentakulo pare bat hartu ditut, eta guain gorputza bai pixka botako jot. Nik gelditxun azpizkat eskutzik. Bai? Bai, baina, bueno, beten izkez, A ver, zozen martxa.
Asko importa daiten bet bideo. Intzan bideo bat ire gaurko, Claro. gaur txintxilikatzeko ire sare sozialetan, bai. Si esan dudana da, nik egite dut egiten ari naizena normal. Así que gaur, hau da nire eguneroko bizitza, beira. Una, a ver. Zerbait musutxo bat gure jarraitzaientzat. Hau palagunak, musua erraldoi bat, iepala. Oin, ekipo pixka bat, bebai. Ekipo pixka desente, Kaso indanok, Ona. Eta ikusten, 10 segundutan jadaukot beste egun bat beteta. Hoixe jarriko gaur eta listo? A ber, hau, eta gero gara gaudet autobusian ona etortzen, eta goizian arropa jartzen, baina dana 5 segunduko zatitxuak, kaixo, tururu, trara, tirori. Eta hola, oso erraz betetzen da. Una. Bai. Eta, oain orduan, hortikan adibidez monetizatzezu, hori ogibide bilatkatzia nahi dezu, zein da helburua? Hau monetizatzen baet, igual Euskal Telebistakin hitz egin bioko neuke, ze ez dakiz lizentziak dauko da. Baina, a ber, ideia da sarata egitea. Hau ateratzea, jendiak ikustia, eta esatia, ai, nahi dezu etorri, Sukal Herrian programara, edo beste edo nola da, edo no seke. Azkenian, sare sozialak eta eduki sortzaile asuntua, da gehiago. Trampolina bezala, no? Horixe da, bai, ikusgarritasuna lortzeko, que ogibidea per se. Ze hori ja oso montauta da. Bai. Bueno, jarren dio hemen, nik katxizla amar. Guain hemen, azafra jagotako dio ere bai. Ezin da telebistan zehar usain jo, baina zaitzate galtzen. Kistuna usaila da, kistuna egia zan. Esperientzia Dana gehitxo. Bale, horrela xe, azafraia ere guelta batzuk eman bertaizkio, gehiagik gabe. Eta guain hemen ingo deuna da, arroza bota. Jarren dio arkoan. Arroza, berri gura danatxi botako, Pina gustatzen zaiten nahi eta. Eta, klau, hemen koloranteik ez dago, ez? Azafraia botaztazu? Kolorantia hemen zio tomatia. Hau da, benetako kolorantia. Benetako, guantxe esan deku egia. Bueno, hemen vuelta eta vuelta. Horrela xe. Eta, guain bai, gaur egun etorri baino lehenoko, ez digo emango denbora arrozaiteko. Baino ingo deuna da, bakizue. Elipsis deitzen dio guk. Eta hoi da, ustiko du hemen arrozaiten. Eta bitu hemen hankatxo bat. Bitu hankatxo hau kanpora. Venga, oso ondo. Ingo deuna da bain. Salda bota. Ingo deuna da, lehendabizi irekiteunian dastatu abergatzan puntua ondo dakan. Eta inbiar deuna itxoin. Esate izuen nik arroza nola iten deten, Emango jot. 5 minutu askar. Vale. Gio, 5 minutu mantxuago. Eta azkenengo 5 minutuak berriro askar. Azpian sokarrat pixka gelitzeko. Hola, egiten da. Eta 5 minutu reposo. Ostras, Eta gero, maian zai. Garrantzitsua. Ez, arroza indet eta nuntzaudete, etorri maira, no, arroza horle hortzen jutea, o pasatzen. Orduan, inbiar deuna da, danok adieon, eta mendikan 20 minutua, danak onbertete, maian eseita. Bueno, guantxe gaude, elipsis ingo dugu. Bueno, launak, hemen txe, guendala minutua jarritugu hemen nabajitak, gordinik zeudelako, eta guain bagoa zaude jartzea, markatuta zeudela. Erraitxura hartzen nahi dekago, Ezin dut pentsau, ja, nabil bakarrik begiratzen. Ditu ze marmela datea dio nonei, Earra. Bueno, zuze, esan dezu hau asko gustatzen dizula, baina txian ze prestatzen dezu, zein da zure errezeta hor gonbidatu bat ostela, oso ze berezi inbierdezula, ze prestatzen dezu? Ba, begira, hola norbait nahi bot, pixkat txukun eman bazkaltzen edo zehose, perfekzionatzen fan naz, eta seguruenik kulturalki ez dauela bat ere ongi, baina egiten dut como ramen sopa bat. Asko gustatzen zain nahi, ramena gauza erraek, Bai, badauz, azkenian etxeko gauzekin hinleike, porque arrautza bat egozi, arai pixka bat pasau, txampiñoi pare batzuk, eta gero dana, poto Salda berdinean batekin, sartu, horixe da, eta da modu bat egiteko gauzak más o menos simpliak, baina jendiak flipa baiteo. Flipau, eske, behitu, hau ja ingoia etena daik itxali, Itxali ingoia, ja, jarriko zizko hemen otarra izkau txintxilika. Eta sokarrata urtengo da? Sokarrata, bai, behitu azpin, Beitu azpin, hemen, Kamara, ikustu. Zenbat arroztan da erreditxudan sokarratan nahian, eta esatetera. Utzi hor geldikan. Eta gaine hola bihar du arrozak, hola fin-fina, sokarrata, xamurra, eta gainean, ai ama, earrain dio. Bueno, launak, hemen txeak hau, bisa purpurian dago, honi emango nirenanik hemen 3-4 minutu, hola, repoxuan, arroza ondo xamurtzia, eta pixka gehiago lehortzia, eta, nervioso garria da. Bastante, bai, hola, no. Bueno, ingoalde, telefono horrela, no? Intzak bideo txiki bat dola, aire, sare sozialetako la... Familia semendik pelikula osuagaz, beira. Pelikula, a ver. Egia esan, paella honek, desde luego, Spielberg emoziono bingo zen, honekin. Latza. Ingo beste bat hola saioa gurtzen? Vale. Telereality, bat Bikain. Horrelatzen. Ale.
Izugarri, erraza hemen bizitza, indot eskerrik asko etortzeatik eta zuei horregateatik. Hemen gelditzega gaur egun ikusten, eta historia hojaten, venga, bat, heldu zabat. Bai. Ja, epel dituketan. Ai, ama, hala, txintxinengo. Vale, guai,